Kaixo kazetaguneako lagunak, ongi etorri bideo berri batera. Leku askotan QR kodeak ikustera ohitu gara. Iragarki informatiboak, hegazkin txartelak, ekitaldi baterako sarrerak, aldizkariak, jatetxetako menuak, eta bar. Horrez gain, hauek ordainketa modu gisa aurkitu ditzakegu edo baita mendiko bideetan ere trekin ibilbideak konsultatzeko. Baina ba aldakigu zer den QR kodea? Bideo tutorial honen bidez azalduko dizugu. QR-ren inizialak ingelesezko Quick Response-tik literalki erantzun azkarra gisa itzultzen dira. Puntu zuri eta beltzez osatutako kutxa hauek informazio gordetzeko eta erabiltzaileentzat eskuragarriago egiteko balio dute. Gaur egun, telefono edo tablet bateko edozein kameraren bidez eskaneatu daitezke kode hauek zuzenean sartzeko. Adibidez, web orri batera edo aplikazio bat deskargatzeko. Horrek dena asko zerraztu du. Hau da, jada ez duzu URL-erik idatzi behar telefonoko arakatzailean bertara sartzeko edo wifi pasahitza idatzi. QR kodeak helburu askotarako erabiltzen dira. Horietako batzuk lehen aipatu ditugunak, baina jarraian beste batzuk zehatzago azalduko ditugu. Web orri batera sartzeko, aplikazioak, jatetxeetako menuak, informazio turistikoa eta bar, deskargatzeko metodo gisa. Wi-Fi sare batera konektatzeko modu gisa. WhatsApp web bezalako zerbitzuak erabiltzeko. Emandako QR kodeari esker, kodea eskaneatu besterik ez dugu egin behar. Ordenagailuaren bidez gure elkarrizketetan sartu eta mugikorretik aplikazioa erabiliko bagenu bezala erabiltzeko. Supermerkatuetan kontsumitzen ditugun elikagaien inguruko informazioa lortzeko. Mugikorraren bidez ordaintzeko modu gisa. Supermerkatu eta dendetarako fideltasun txartelak sortzea. Txartel guztiak zorroan eraman beharrean, bezeroen datuei buruzko informazio eskutatzen duen zerbitzu horien aplikazioetatik QR kode bat erakustea posiblea da. Azialdirako guneetara sartzeko, hala nola kontzertuak, museoak, zinemak. Era berean, garraio sistematara sartzeko, hala nola hegazkinak, metroak edo trenak. Nola jakin dezakegu bizitatu edo instalatuko duzunak ez zaituen arriskurik jartzen? Lehen begiratu URL-a susmagarria iruditzen bazaigu ez dugu zuzenean sartu behar. Ziurtatu sartuko garen webguneak babes eta navigazio seguruaren estandarrak betetzen dituela. Beti, hala nola, HTTPS izatea. Android eta iOS-en eskuragarri dauden aplikazioak ere erabil ditzakegu. Hala nola, Kaspersky QR Scanner. Telefonoan QR kodea aktibatu aurretik segurtasun prozesu bat egiten dutenak. Ez eman informazio pribaturik edo pasahitzik QR kode baten bidez sartu garen web horriei. Komeni da gure banku txartelaren datuak sartzen ditugun banku orrialdeetara edo lineako dendetara sartzen bagara. URL osotik edo bere aplikazioaren bitartez egitea. Teknologia berriek aukera asko eskaintzen dituzte, eta informatuta egonda segurtasunez erabil ditzakegu. Aholku hauek jarraituz QR kodeak segurtasunez eta fidagarritasunez eskaneatu ditzakegu. Bideoa lagungarria izatea espero dugu. Hurrengora arte!